Bai, hasiko gara. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik, hainitzen ikuslegoa pixka bat aztertzen, kasi izenagatik agurtzeko moduan gaude, kaixo Mikel, kaixo Jose Luis, kaixo Jon, uste zerela, eta beste bi horiek, baina, saioa bukatzeako igual izenagatik elkar ezagutuko dugu. Eta izu, erreparatu diot baita ere, kasi lehenengo aldia izango dela, gizonezko gehiago daula, emakumezkoa, baina, amangai, hau, nik uste gaurko saioak badula zerbait berezia. Osea, jende gutxi, baina badu egia, dana gaina beste ikutu bat. Horre jartzen gaitu beste estenatoki batean. Ose que, bueno, hori, eskerrik asko etortzeagatik, kontuan hartuz dan eguna San Tomas bezpera ostirala dela, eta jendeak beste gauza batzuk egiteko eukitzen duen gogoa, ez da gutxi. Gure aldetik estimatzen dugu, Koldo Mitxelenari, Jose Luisi, gonbidapena luzatzeagatik. Eta, bueno, elkar agurtuko dugu edo aurkeztuko gera. Eta pixka bat azaldu nola iritsi geran bikote artistiko hau. Komiko artistiko hau osatzera. Bueno, nik amankai ezagutu nuen, orain dela urte eta erdi izango da, o gehitxo igual. Hortxe igual, ez? Elkar argitaletxean egiten dut nik lan, editoria naiz, eta amankaik proiektu bat ekarri zigun, gaztendako trilogia bat, propaganda pixka bat egitera ere etorri gera. Honestaz aparte, Martin izeneko trilogia bat ari da osatzen, elkar ari da argitaratzen, eta bueno, egin genuen horrelako harreman, egin dugu horrelako harreman polit bat, liburuak zuzentzen, liburuak komentatzen, gero liburuetatik atera gera, eta beste mundu batzuetara ere iritsi gera, eta bidean konturatu gera, gauza asko dauzkagula konpartitzeko, mundu ikuskera antzeko puntu batzuetan antzekoak ditugula, ezberdintasun horietan ere elkarri gauzak erakusteko eta ikasteko gaudela, eta, urte eta erdiko ibilbidearen ondoren, hori, bikote egin gera, eta pixka bat, hitzaldi hau sortu da, holako solasaldi informaletatik, bere liburua zuzentzen ari ginen bitartean, solasaldia gutxina poliki-poliki forma hartzen ari izan. Hori izan da gure harremana, ezta? Bai, eta, nahi gonbidapena luzauzian, odolekoak ekin nolako zerbait, ez? Katarsi gatoz hitzeitea liburu bati buruz, odolekoak. Antxinek idatzi zuen oindala, justo konfinamentuan publikatu zen. 2020eko nebulosan pandemiko batean etorri zen mundura. Eta, bazeo nola, gonbidapen balu zaudie, baina nahiko nuke zerbait ezberdinain, eta animatzea altzea, eta, matxain dugu, eta, hor, bagatoz, obra hau, ez dakit, katarsi baten bila edo zerbaiten bila. Bai, egia esan aitzakia baino ez da liburu hau, konturatuko zerate, aitzakia dela, akaso beste nun baitera iristeko. Baina, aprobetxatu nahi dut, odolekoai buruz pixka bat hitz egiteko, bestela engainatuta sentituko zerate. Odolekoak 2008an argitaratu zen, urrian uste dut, eta, giro hartan bastante bide politia egin du, kontuan hartu zetzuela Durangorik ezagutu, jende guztia triste eta burumakur zera, ni horri bigin naiz, liburuari pixka bat bultzada ematen, da, egia esan urte hauek gauza honak ekarri dizkidate, irakurle taldeak ezagutu ditut, liburuari buruz hitz egin dugu, itzulpena ere egin da, binkulos konsoniren eskutik, eta, poliki-poliki, liburua komentatuz, jendearekin komentatuz, gogo eta egiteko gaiak ekarri dizkit, ez? Eta, liburuaren bizitza ere luzatu du, eta hori euskal literaturan gauza handia da, porque, holako bestseller bat egiten ez badezu behintzat, urte bete edo 2 urteko iraupena besterik ez du liburuak izaten, hasi que aldertatik eskartutan nago. Eta gogo eta hoietako bat izan da, gogo eta ez, konstatazio bat, deitu izan didatenean hitzaldi solasaldietara, eta, beti gaia leku beretik planteatzen ziaten, ez? Eta zan, normalean, amatasunaren gaia feminismotik.
Eta, bueno, ez pentsa, nire nekeak izan dituz. bi gauzen inguruan nola ondo xamarritze egiteko, jendeak espero bezala, edo nire buruari jartzen nion ariketa hori, ez? Amatasuna eta feminismoa, niretzat bi hitzak ere ikaragarri pixuak egiten zaizkit batzutan. Amatasuna berez izan daiteke divertigarria tarteka, baina pixua ere bai. Hitz egitea ere divertigarria izan daiteke, baina teorizatzea lan handia da. Eta feminismoarekin niri gauza bera gertatzen zait. Orduan, Jose Luisek planteatu zidan hitzaldia eta horregatik liburu honen izenburua irakurri egingo dizuet pixka bat ikusteko nondik nora jo nahi dugun, ez? Epilogoan idatzita utzi nuen liburu honen pixka bat muina. Amarik gabeko alabaren ikuspegitik dago istorio hau idatzia. Maitasunaren eta gizarte arauen izenean isilarazi eta kaltegabe bihurtu ostean amatasuna lapurtu dieten emakumeen alabarenetik hain justu. Gizarte eredu bera elikatzen eta zaintzen jarraitzeko izan ez bada, umea zerbitu ostean, elikatu eta zaintzea zaratagoko gizarte eraginik izan ez duten emakumeak dira. Eta hala ere, gizonezkoen sexualitatearen esklabo eta haien mendekotasunean biziarren emakume eredugarritzat hartuak izan dira. Emazte ez ereduzkoak proposatu zidan Jose Luisek. Emazte ez ereduzkoak berriz bazterrutzi, gaitzetsi edo zigortu egin dituzte. Beren ideiei leial eta gogoari uko egin ez dioten bakarren batzuk ere badaude. Historia honetako ieslariak dira. Ezkutuko bizitzak izan dituzten emakumezkoak. Jose Luisek proposatzen zidan, bere ideetako bat izan zen, da idea ona, heltzeko pixka bat gizarte ereduei erantzuten ez zieten emakumeei buruz hitz egiteko saio bat prestatu genezartela. Eta horrek konbentzitu nindun. Baina kontua da, liburura jo nuela, eta hemen emakume ia gehienak eredugarriak dira. Oso ertzetatik irtetzen dira emakume gutxi dago. Eta horrek ekarri ditu beste gogoeta batzuk. Berriro irten naiz pixka bat bidetik, baina lehen feminismoa aipatu dizuet eta esan dizuet, garbi ditu deia. Esan benun, utziko deu garbi, gu feminista gea, bale? Hola, diskurtsoa hasita ematen du, baina ez. Saiatzen gera. Saiatzen, gea, saiatzen gea. Gure zailtasun guztiekin eta kontraesan guztiekin, baina, hor gaude. Hori garbi gelditu daia, naiz eta ematen du zalantzan gera daitekera. Baina, nik adierazi nahi nizuena honekin da, gauza badala, nire ustez bizitzan jardun feminista eukitzean, nik feminista izatea baino gehiago gustatzen zait esatea jarduna feminista dela, porque izan hori berriro ere oso identitarioa da, ez? Eta, noski nire saiatzen naiz, nire egunerokoan feminismoaren ikurraz, nire jarduna feminista izatea. Baina benetan esako dengo dizuet, nik idazten dudanean ez ditudala betaurreko moreak jartzen. Horrek esan nahi da, ez dutela intentzionalidade horrekin idazten. Horrek ez du esan nahi, horrelako liburu bati buruz eta postekoa da, irakurketa feminista bat egin ezin daitekenik, eta akaso egin behar da ere, beste irakurle intelektualak eta feminismoak eta ideologiatik lan egiten dutenak, irakurketa feminista hori egitea oso ondo iruditzen zait, eta ni pozten naiz. Baina nik ez ditut betaurreko moreak jartzen idazteko. Eta hori esatea erresa da, baina zer esan nahi dudan, irakurriko dizuet Elena Ferranteren hitzak, bete-betean niretzat nik beraiekin bat datozenak. Elena Ferrante idazle italiar bada, arrakasta handikoa, gaina Elena Ferrante zein dan ez dakigun, porque Goitizen bat omen da, eta ez dakigu berez zer dan, eta badauka liburu zoragarri bat, Frantumaglia deitzen da, un viaje por la escritura, eta pixka bat idazle jardunari buruz hitz egiten du. Eta berak hau irakurri nuenean pentsatu nuen, hoxe bera pentsatzen den nik. Itzule egin dut. Nire esperientziaren munduan egoteko nire moduaren parte ezinbestekoa da kultura feminista. Baina niretzat istorio bat idaztea ez da gatazka politiko-kultural baten atal bihurtzea. Kauso hori bidezkoa bada ere. Militantzien linealtasunaz beldur naiz. Oso eragin txarra dute literaturan. Nik inkoherentzia puntuen gainean idazten dut.
formula politiko zuzenetan nire esperientzia zenbat eta gehiago bihurritzen den, orduan eta premiazkoagoa iruditzen zai literaturara eramatea. Idazteko orduan, obedientzia ideologiko guztiak saiestu behar ditugu. Idazten ari zeralarik, kezka bakarra izan behar duzu. Ahalik eta ondoen idatzi dakizuna eta sentitzen duzuna. Ederra, itxusia, kontraesankorra, edozein aginduri muzin eginez. Agindu horiek zurea ere baden posizio batetik badatoz ere. Idazketak irrikarik, aurreritzi faltarik eta berariazko desobedientziarik handiena eskatzen ditu. Bueno, nik hau irakurri nuenean, emakume feminista baten ahotik, egia esan lasaiture egin nintzen, ez? Eta, bueno, pixka bat hau da gaurko solasaldiaren abiapuntuetako bat. Ja, solasean hasi baino lehen proposatzen dizuet, liburua irakurri ez dezuenak, bideo bat ikusiko dugu, bideoa gazteleraz dago, Konsoni argitaletxeak egin zuen pixka bat liburuari zabalkunde emateko, eta liburuan ikusi daitekena oso ondo laburbiltzen du. Así que, bideo motz bada. Ikusiko dugu bideo, bai. Bai? Igual, a ver, ez da, bai? Bai, bideoa prest dago? Prest, bai. Ya sa. Soy hija de una memoria y escribo desde un lugar en el que el tiempo y el espacio no se distinguen, desde un no lugar en el que el pasado, el presente y el futuro suceden al mismo tiempo y se hacen uno, donde se fusionan la memoria y la imaginación. Vínculos hace mención a toda esa red, a esa conexión que hay entre los personajes y redes de personas que pertenecen a la misma comunidad y al mismo entorno social. La memoria heredada, que es ese conjunto de creencias, de costumbres, de ideologías, de símbolos heredados. Y desolvidar es ese regreso al pasado para recuperar aquello que injustamente nos fue arrebatado. La novela está escrita desde la perspectiva de las mujeres en una época en la que sus historias estaban totalmente silenciadas. Quiere a sus hijos aunque la maternidad la haya frustrado, convencida de que así alcanzaría la paz y la felicidad. Se ha esforzado en ser una esposa leal y honesta, una madre indulgente y compasiva, pero no lo ha conseguido. Decidió tener a Amaia pensando que al convertirse en madre lograría recomponer la defectuosa historia de su vida. La novela arranca en el año 1941, en el seno de una familia carlista muy conservadora de Pamplona, y termina hacia el año 2005. La protagonista principal es Matilde Echaluce, que tras una decepción amorosa pues decide casarse con un hombre por conveniencia y su vida transcurrirá en el desamor, en el rencor y en el odio hacia su marido y sobre todo hacia sus hijos. Teresa es su hija menor, que crecerá en el desamparo total. Es la gran reparadora de esta historia, es la que tiene que rehacer los vínculos con su madre para al mismo tiempo ya poder ejercer de madre de su hija Amaia. En sus delirios, Teresa buscó tanto el amor en lugares equivocados que se perdió. Sus pasos la condujeron a un frío destierro, tan frío como las noches del desierto. Y así, como cubierta por una espesa capa de arena, ha vivido enterrada bajo la vergüenza de sus secretos, sin fuerza, aislada de toda persona que pudiera proporcionarle amor, ayuda o protección. En fin, les voy a contar lo que me pasó a mí cuando me dejé envenenar por eso de los derechos. Historia honetan badago beti saihesten da hitz bat. Sekulan esaten ez dana, naizek eta nik uste duten, ozen entzuten dela, hitz tabu bat. Hitz hori ama da. Uste dut badagoela galdera bat, historia osoa zeharkatzen duena eta da persona bat noiz bihurtzen da ama. Nik nire erantzuna topatu dut historia honetan, uste dut amatasuna seme-alabek aitortzen digutela, besteak beste beraiek diralako lehenengoak ama iruzurtziak eta itxuratiak antzematen, beraiek benetako egiazko amak aldarrikatzen dituzte, eta egiazko amak ez dira orain arteko edo ohiko ama eredugarriak, baizik eta dira bere buruaren jabe eta bere izaeraren jabe diran personak. Y que maridos y mujeres saquen consecuencias si les parece bien. Y si les parece mal,
Se admiten protestas. Él le pregunta si se encuentra bien. Matilde no quiere que sepa que está llorando y sin que se le quiebre la voz le responde que apague la luz de nuevo. Se pone las bragas y el sujetador y se abrocha todos los botones del camisón. Se arregla el pelo y se empolva la cara. Su marido no la verá humillada ni ahora ni nunca. La figura de Matilde como madrina de guerra es clave en esta historia. Un amigo me hizo llegar 2 cajas llenas de una verdadera madrina de guerra de Donosti. La figura de madrina de guerra es una figura que está muy organizada para que las mujeres tomen parte en los conflictos armados, intentando levantar la moral de los soldados del frente, a poder ser también enamorándolos, pero sobre todo convirtiéndolos en héroes. Indarkeria, kontzientzia eta maitasuna nik uste dut pertsona guztiak elkar ezagutu eta elkarrekin topo egin dezakegun leku bada. Seguramente indarkeria termino absolutuetan gure izaera eta gure nortasuna ukatzen eta eragozten duen guztia da. Kontzientzia sortzen da gure burua ezagutuz eta ingurua ezagutuz eta elkar bizitzerako ezinbestekoa da. Eta maitasuna berriz beste aintzat hartzea da eta gure askatasuna nolabait ere mugatzea edo baldintzatzea. Dicen que la literatura ocurre en un sitio y en un tiempo en el que el presente, el pasado y el futuro se hacen uno y de alguna manera se fusionan la memoria y la imaginación. Yo en verdad que creo que eso no sucede solo en la literatura, sino creo que sucede en la vida real. Regresar al pasado no significa poder modificarlo, sino conocerlo y de alguna manera aceptarlo. Bueno, hauxe da liburua eta amakaizuk hasiko gara, zein presio, nik enbion liburua irakurtzeko eta hortik hasi ziren gure impresioak. Gu gatoz pixkat obsesio bat konpartitzea baita ere, ez? Obsesio bat hasi zana elkarrezketa hau prestatzen deskubriu ditugu beste gauza batzuk, ez? Horren hasiera zan emazte ezberdinak edo beste modu bateko personaiak eta nei odolekoak liburua eman zianean eta esan nion, hasi naiz irakurtzen da esan zian, kontuz, irakurri kontuz. Ez? Bazeo nolako irakurri kontuz hor sufrimentu asko dago. Eta nahiko banindu bezala ni protegiu liburu hortan dauden emakumeak bizi izan dituen gauzetatik. Eta ni liburua irakurtzen esan dut daude sufrimentu horiek nire barruan. Osea, ulertze ditut ez dia mingarriak dira, baina ezautze ditut. Osea, sufrimentu ezaguna dira. Eta hau aitzaki bezala esan genuen zeatik ez katarsi bat izan, ez? Zeatik ez obra hau, hasi ginen, zein dezakegu? Hasi ginen, igual personaje ezberdinak enkarnatzeituzu eta ateatzeitugu ez dauden idatziak izan ez dian emazte guzti horiek, emakume horiek, igual zure gorputzian habitatzeia. Kontura ginen hortik aratao, geneukala gogo bat, odolekoak pasatzeko, ez? Pasatzeko. Odolekoak hor usteko eta emakume horien memori sufrimentu hori hor usteko eta irikitzeko pixkatoain zer da guk idatzi aldezakeguna, ez? Hortik aratao. Ote dago bideik sufrimentu hortatik aratao. Zestakit, nahi ala iruditzen zat, edo behar bada odolekoekin nagolako oso zehatuta, baina iruditzen zait edo zaigu, azken urteetan euskal literaturan emakumezko protagonista asko daude, idazleak asko dira emakumezkoak eta protagonistak ere bai, eta sufrimenduaren memoria handia dagoela, harreman toksiko
asko dagola, eta egia da, erantzuten dio errealitate bati eta argitara ekartzea ona da. Baina hortik aurrea egin nahiko genuke. Hori ere bada zerbait toki bat utzi zaiguna, ez? Hemen izan zaitezkete. Eta hemen, ez, gauza hauetaz hitz egin, ezautze dituzue, sufrimentu hauek, asko sufritu duzue, egila da, hori egila da, bai. Baina toki hau da ezaguna, toki hau da zuek jolastu dezakezuen tokia. Zuen jolastokiak dazka kolore hauek, izen hauek eta mogimentu hauek, ez? Eta ni aktore naiz, eta beti etortza eskit personaje batzuk, ama bat, ez dakit da ezin dula ama izan, ez dakit, nik ezatet, etortzai papel bat, eta beste bat, eta beste bat, eta osea, ja ez den nahi hau izan, osea, ni ja hau izan naiz. Eta gaina ustez importantia dela, beste zerbait izateko ere, guk saltori ematen hastia. Orduan, obsesio hortatikan hasi ginen. Hori da dia puntua. Osea, odolekoak ja pixka bat norberak, emakume guztiok damazkigun, emakume sufrikario guztioiek pixka bat hor daude, oso identifikagarriak dira, irakurle talde guztietan konturatzen zea emakumeak zerrez identifikatzen diran, sufrimendu guzti horrekin, sufrimendu iluntasun, zinezko iluntasun horrekin, ez? Eta, bueno, beste zerbait proposatu nahian. Eta, hain justu, horretik esaten dugu pixka bat engainua dala gaurko hitzaldia, eta benetan gaurko gaiaren muina beste bada, ez? Aitortu dugu, emakume sortzaileak era, feministak ere bagera, eta zerbait egin nahiko genuke. Beste emakume mota batzu sortu nahiko genituzke fikzioan. Hori da gure benetako gaurko galdera, eta zuek parte hartuko bazenute, asko hobeto. Zeintzuk dira emakume sortzaile feministen ezinak, gogoak, nahiak, iruditeria berri batzuk sortzeko. Porque, beak esan da bezala, jolastoki hori oso ezaguna zaigu. Eta neurri batean ere hor gizonezkoek utzi digute lekutxo bat. Baina beste leku batzuk badaude, beste fikzio batzuk sortu ditzakegu, beste emakume mota pentsatu gabeak sortu ditzakegu, hori da gaurko kezka. Jolastu dezakegu ere aske, jolastu gintezke, iruditegi hortatik, 192 gizonezkoak sortutako fikzioak dira munduan, ez oain, baizik eta betitik, ez? Eta orduan hor, iruditegi oso konkretu bat dao. Gizonezko batek ere eraikitze gaitunean, eta emakumezko bat eraikitze unean, zoain oso modan gaude, eta hau ere esan berra dao, ez? Bueno, idazte gaitue, sortze gaitue, beti da horren barruan, jarraitzeu izaten. Eta aldatu genezake iruditegi hori? Eta gizonezkoek hori egitea kasi, igual normal antzekoa da, porque akaso muga hori badute, baina emakumeok muga hori gainditu dezakegu eta geure burua imaginatu dezakegu beste era batere sortu gabea dan zerbait. Eta guk azkenengo galdera egiten dugu. Claro, porque guk konturatu gea, euskal literaturan esate baterako, arrakasta daukaten lanak, haizu, emakume sufrimendua duten emakume hauek asko kotizatzen dira. Bai, zenbat eta sufrimentu gehiago, orduan da arrakasta gehiago. Zenbat eta harreman toxiko gehiago, hobeto. Zenbat eta sufrikoria gehiago, zenbat eta matasun zapuztu gehiago, hobeto. Jode, guk ere arrakasta pixka bat nahiko genduke beste gauza batzuk idatziz. Bai, berdeu pixkat zer dan ez, nun daude, zer txek bete berditu. Claro, guk jakin nahi dugu, eta gaina, irakurle gehienak emakumeazkoak dira, hori datu bada ez. Orduan, gu beldur gera, emakume irakurleek ere hortara engantzatuta ez ote dauden. Eta beste emakume mota batzuk akaso, ez dituztela oso ondo hartuko. Claro. Esate bateako, guk adibide batzu jarri ditugu, ez? Iruditeria dela eta ez dakit, gauza unibersaletara joan, ez? On Quixote emakumezko bat sortzeko gauza izango ginateke? Claro, Ignacius Reilly, La conjura de los necios, ez? Osea, Ignacius Reilly da
emakumea izango balitz, funtzionauko luke? Onartua izango litzateke, zeatik ez daude barre egiteuen emakumeak ez da ere, ez? Hori da gure kezka handiena, osea, zergatik ez dute barre egiten emakumezkoek gure fikzietan, baino barre hola sano, ez? Eta ondo pasa, eta bai, beste gauza batzuk esplorau, sufrimentu ontatik haratau, igual, beste sufrimentu batzuetara eramango dituzte, baina, bueno, hori da, posible da hau itia, funtzionauko luke, nik lehenkoan esan izun, nire erantzuna, nire ustez, da ez. Osea, nik nahi detorin, argi geratu da dira, feminista bezala, nik nahi detu obsesio hori dakat. Baina funtzionauko luke? Ja, jendearen gana iritsiko litzateke. Amankaik, hau ez da propaganda, baina bide bat, eske kriston ariketa egin du liburu honetan, 39 lori, antzerki lan bada, eta egia da, berak esango luken bezala, una fantasia. Bai. Porque sortu ditu personaje batzuk, benetan, gainea bera generoen arteko zirrikitu egitatik oso ondo mugitzen da, eta personajeetako asko ez dakizu gizon, emakume, zer diran, generori gabeko izakiak dira, eta izaki fantastiko batzuk lortzen ditu benetan, baina garbi esango dut, ez da erresa konektatzea horrekin guk daukagun iruditeria, inkluso denbora guztia izia esaten gizona da, ala emakumea da, ez ikusten dituzunea esan nahi dut. Hortarako habilidade handia behar da, baina egia da bere obsesioetako badala eta bere prologoan irakurri egingo dut, porque oso ondo esplikatzen du guk esaten saiatzen ari gerana, esaten du. Zer kontatu nezakenik, nundik, nola, norentzat, zuen ikusleon begirada beste zerbait kontsumitzeko ezia badago? Deseraiki dezaket zuen begirada? Nola sar naiteke irakurle zuen buruan, zuen ametsetan, imaginazioan, nola aldatu eraikuntza androzentriko hori? Nik idatzi dezaket emakume bezala, zer deseraiki behar dut nire barruan, deseraiki naitekeni, deseraiki dezaket nire imaginarioa, hori da... Bai, izatezute emoziona, osea, hori da obsesioa, ez? Nire obsesioa, bai. Orduan, nik galdetu egin nahi nizuen, ez? Adibidez, zuek ze emakume mota, ez? Pentsatu, izango nahiko zenuketen, ez? Horako imaginario batean, ez? Zer sortu nahiko zenuketen. Nik adibidez, idatzi nahiko nuke, asko gustatzen zaizkit, besteak beste tradizioan asko daudelako, gero jungo gera, adibidez, emakume alperrak, asko ekadarri erakartzen haute, emakume mozkortiak, emakume bizizaleak. Zitalak, baina zitalak ez sufriu duelako eta oain dakaelako bendeta, ez zitalak, berez zitalak. Bai, porque, claro, emakume bizizalea ez heteropatriarkatuaren zeatatik atera dalako, edo askatu nahi dalako, edo mozkortu deprimituta dagolako, ez, mozkorra dalako, beste gabe, osea, o dirua xautzea gustatzen zaio, edo nizer dakit, bizi ezkutuak dituztenak, eske, bizi ezkutuak ere hasten geranean gure fikzioan esplikatzen beti daude erlazionatuta heteropatriarkatuaren kontestu batean, ez? Orduan, egia da, ez dakit, nik aitortuko dut, sortzaile bezala batzutan ez zerala oso aske sentitzen, edo badaude hor konsigna batzuk, betaurreko morea jarriko ditut, nola jarriko ditut, ez dut jarriko. Bueno, nik uste adibiderik errexena, eta lehenko aipatu genuen, novela romantikoak. Zer egingo dugu novela romantikoekin edo historia romantikoekin? Zein ausartuko da novela romantiko bat idazten gaur egun? Eta novela romantiko bat idatzi dezakegu guk, eta novela romantiko hori izan daiteke ezberdina? Edo, ez dakit, hor badao, ze personaje mota, eta emateu txorrada bat, baina benetan, nei duda asko sortzeizkit. Beti saiatzen naiz, antzerkigile bezala, idazle bezala, bilatzen harata oda on zerbait, eta konturatzen naiz bueltan,
erantzuna, jo, eske iteituzue gauza batzu? Oso raro. Osea, bai, ez daude ulermenan marko horren barruan, eta orduan diluitzeia. Orduan, fletxa izateko, saltzeko, jendiak ulertzeko, irakurliak horren gantxauta ukitzeko, karo, zein dia sortzaile feminista moderno, zango nuke batek, bete behar dituen txekak. Hau berez, galdera bat zan zuentzako. Uste zue txek hoiek badaudela? Venga, animau, hemen, kutsi gea. Eta baldin badaude, zein dia? A ber, osea, zein izan... Bueno, sufrimendua neotia emakume hori, bai. Bai, heteropatriarkatuari egurra ematea, bai da. Harreman sexualei dagokionez... Hor zerbait toksiko edo, ez? Baina txeka betetzeko, pues hor ere... Oso normatiboa izatea... Ez da, hori izan. Oso normatiboa, zer dan normatiboa, pues ez dakit, baina oso normatiboa ezin zaitezke izan. Osea, harreman, o familia tradizionala ere, pixka bat, tradizionala, konbentzionala, esango dago. Bai, a ber, etxeko andre bat inguruan, etxeko andre nahi duna izan, eta, bueno, horrek, ez? Igual, etxeko andre normal baten inguruan, ez dakit idatziko genukenik. Bai, behintzat ez luke emango eztabaidarako zeaik, ez luke emango liburu horrek. Ezan, oain bota, eske hau gero, nik botatzen ditut batzuk boten frontuan da gero, ez Bueno, behar, bota ingoet. Antzeslan baten ondoren, torri zitzaigun mezu bat bidali ziguten. Eta esan ziguten, zer raro intzaiten, zuek hiruro jakinda zeintzeaten, ikustia personaje horiek iten zuek. Nidea zertaza izan. Olertu inbertzen lehenengo. Bai, eta zan, baina ze personaje, osea, ze iruditu zitzaion, ziala, simplegia, divertigarri, osea, etzakaela buelta bat, etziala personaje batzuk, ez dakit, ba hori, datozenak gauza serioak ekartzea, deskubritzea, bueno, nik zer dakitzen olako irakurketa sakon bat egiteko. Terrorifikoak pairatu dituenak, ez, simplemente zian, 3 personaje jolasten. Eta hori, zan, gureatik gehiago espero zan. Espero zan, zerbait, revoluzionaioa, baina beste zentzu baten da. Hau ginen oso, nahi asko kabre hau zian mezu horrek. Eta hor konturatzen naiz, ja, toki batian kokatzen baldin mazaitue oso zaila dala, aske idaztia, oso zaila dala, baita ere, beti hon berdezu, orduan feminismotik idatzikoet, orduan hau ulertuko hue horrela, eta hau ligatuko hue honekin, eta hau, kuriosamente nik hau idatzen unian, nire ariketa izan zen, pentsaukoet balein klan naizela, eta nire etxian idatzikoet balein klan izango banitz bezala. Osa, imaginau, zertze honor feminismotik. Ezer, bueno, gero hori izan da, ez dakize feminista, baina nire ariketa... Baina irakorketa feminista egin. Justo, etzan hori izan zen beste bat, ez? Bueno, nahi nulako dramaturgoa deskubriu, bere askatasun totalian, ez? Baina, ez dakit, hor, zensura, autozensura... Bai, esan dezu nik uste hitzik zeana, ez zer espero dan. Beti nik uste emakumeok sortzen dagunean badaukagu olako ahots bat atzean, ez?
Ostra, zea batetik bera esan nahi du, zuzentasun maila batetik bera, ez sortu, ez idatzi, begiratuko zaituzte, neurtuko zaituzte. Batez ere da, espero hitz hori, eta oso nekagarria da. Oso, asko, nekagarria izateaz gain, estura handia da sortzeko. Eta Elena Ferrantek dioen bezala, porque beha esan dudana, askatasun totala behar da, eta zuzentasun politikoa beste maila bateko irakurketa bada. Eta, bai, nik uste badagoela zentsura puntu bat, nik norberak bere buruari sortzaileak, emakumeak ezartzen diona, ez? Alde batetik, igual, arrakasta pixka bat lortu nahi duelako, engantxatu nahi du momentuko gai hoiekin, asko espera dalako beraren gandik, edo behintzat gauza batzuk ez dira espero, osea, gauza batzuk kajoian gorde ditzala eta beste batzuk atera ditzala. Eta guri iruditzen zaigu, emakumeen iruditeria berritu behar baldin bada ere, gizonezkoena bezala, edo ez dakit, baina guri dagokionez, edo neri behintzat, edo ez dakit, ja bastante zaila da emakume baten larrutan jartzeak gizonezkoa batenean ebai, baina seguramente errexena da generori gabeko izakietan sartzea hemendik aurrera. Baina konturatzen geha gauza zaila dela, transgreditzea, horre transgreditzea. Amankaik erabiltzen duen teknika, eta nik beti esaten diot, azaldu biazu hori. Berak asko erabiltzen du jolasa hitza, eta nik esaten den ere artean. Adibidez, emakumeak ez dakigu jolasten konturatu bazeate. Ez dakit normalean, jolasa zer dan, berak esaten dit, bai, jolasetik nik esaten dut. Zer demoni izango dan jolastea, nik txikitan oso gutxi jolastu nuen, novelan ikusten den bezala orduan, oso zai egiten zait. Niretzat gehiago da arauak puskatzea, osea, ez transgreditzea, eta nik bai benetan sinisten dute-lako irudimenarekin gauza berriak sortzen dira. Baina, adibidez, jolasaren kontzeptuak berak asko erabiltzen dut, eta nik kosta egiten zaitu lertzea, ez? Zer dan gauza berriak sortzeko jolas hori. Bitu, hori adibidez da emakumeai utzi etzaigun gauza bat. Jolasa da, nik hori topaudet eszenan, ez? Nik gehien jolastet aktore bezala improvisatzen nahi naizenean. Eta ikasleekin sortzeko jolasak, gauzak eszenak sortzeko jolasak iteitugunean, hor konturatzezea nola mutilak dakaen permisua jolasteko, ez? Eta emakumei kostatze zaie lehengo permiso hori horren jabe izatea, ez? Eta gero hortik, de repente, esatia, bale, baina ez dut puskau ber arau irik, ez dut transgrediu ber, simplemente inberde divertiu. Ostras. Divertimenduaren zea ere ez daukagu bat. Zer da, orduan ni beti itet, idatzi baino lehen itet, ze gauzak divertitzen haue. A fuego. Eta jarri ditut. Ze gauza gustako litzaiak enei, osea, nik gauza bat irakurtzetenian, ikustetenean, bizitzetenian, zerk divertitzen hau. Eta hoiek idazte ditut. Eta badakit, iteten hortan horrek eonin berdula. Ze hori da nere parte jostaria. Eta parte hori batzutan ez da politikamente bate korrektua. Edo ez da, osea, horreatik neire gaur egun daon autozensura hau, ze gaur egun okerro da ona. Ez da, igual, datorrela bat zineko zinta mostea eta pegatzea ez. Gaur egun zu zeuk autozensuratzezu zure burua eta gauza batzu ia pasatze jozu, pues, tajo hori, ez? Eta ni saiatzen naiz, nei barrua moitzei, dibertzitzeien gauza horiei fidela izaten. Osea, hori kolokatzet eta esaten, hau bai edo bai da. Eta orduan hortik hasten naiz eraikitzen. Adibidez, 39 lore, hor jartzen, jolas bada. Zer da jolasa? Baien klan naiz. Xeritzen naiz. Bai, hori da jolasa. Izan daiteke nahi detena. Eta nahi detena idatzi dezateet, ze garai hartan, bea dramaturgo bezala,
nahizu nahi idaztezun. Orduan, askatasun hori dakat. Eta horrek eramaten hau bide batzuta. Karo, horrek gero daka buelta, ez dakizu beste aldian irakurtzeunak nola jasokoun, eta ni batzutan bildur hori sentitzetez da, ai ama, ertetzea doa, karo, nio handikan idazle bezala antzerkian ikusitezu eta orduan desberdina da, ez? Bai. Publikau nun hori eta hor bai izerdi batzuk pasan itun, Baina gero ikusi nun, ez da zer gertatzen, jolastu dezaket. Eta guain pixkat hori nire buruai opa diot. Ez dakit. Bai, niri egia esan aitortuko dut, nik aurkitu dut pixka bat beste bide bat, ez? Odolekoaren esperientzia, nire alaba da eta maite dut, nola ez? Baina egia da pixka bat pasatu nahi dut liburu honek baita bere prozesuan eman didan pixka bat, novela ilun bat idazten badezu, idazlea iluntasunean dago, hor ez dago dudarik. Bukaera argitsu bat badu, pixka bat nire prozesu bat ere kontatzen duelako. Eta nik orain idazteko orduan, momentu honetan adibidez aurkitu dut beste ahots bat. Eta beste ahots bat errealismotik guztiz aldendu nauela. Eta ahots hori, pixka bat nik neuk ere ez dakit zer dan, baina, realismo magikotik dauka asko. Eta aurkitu detenean hortik kontatu ditzakedala gauzak, gauza errealak, baina magiak ematen duen beste askatasun batekin, sentitu naiz oso aska, porque sortu dut olako mundu bat, iruditeria bat, ez dana erreala, orduan ez nahi sentitzen binkulatua errealidadearekin, eta egunerokoak, eta gizarte honek, eta eskatzen duen zuzentasunarekin. Magien inok ez dit ezer esango orduan. Aurkitu dut ahots bat, magikoa, espero de funtzionatzea, ez dakit funtzionatuko duen, baina hor oso libre sentitzen naiz, porque gizarte arauak han ez dira errespetatzen, hor leyenda bada, orduan nik neuk sortu duten mundu bada, eta han ez dago zensoreik, ez dago ezer. Baina badet kezka bat, amankaik esaten duna, ez dakit inok ulertuko duen. Alegia, batek egiten du buruarekin nola irakurri duelako. Ez dakit, batek ulertuko duen, eta ez dakit salgarria izango da. Ze pena, kontua da, nik askoz gehiago divertitu naizela hori idazten, beste hau idazten baino. Eta ia nere buruari divertitzea opa dio danez, porque ia sufrimendutik pasatu gare, eta hala ere dana da errespetagarria, bani hor nago. Baina aurkitu behar izan dut, leku diferente bat, ahots diferente bat, nahi dudana esateko bate nire buruari ezer zensuratu gabe. Eta irakurri dutenek esaten diate, hau ez da bestea bezala salduko edo ez da irakurriko, eta esaten, badakit, zer egingo dut, baina ni han asko zobeto nago mundu honetan baino. Eukide denbora horregoteko eta transgreditu dut magiaren bitartez. Eta pixka bat, inspirazioak edo izan dira, Hego Amerikak etorri zitzaigun realismo magikoa ezagutu genuen, Gabriel García Márquez eta beste batzuen hautik. Eta gero, pixka bat aurreratzeko, aurkitu ditut oso inspirazio iturri honak gure tradizioan. Eta hori izan da oso aurkikuntza polita, ez? Eta pixka bat horrekin lotuz, guri beti gustatu izan zaigu mitologia, batez ere mitologia baino gehiago mitologiaren atzean dauden sinismenak, ez? Azkenean, euskal mitologia, Tartalo, Mari, bestea zaratago, sinismen batzu zeuden. Euskaldunok sostengatu gaituztenak mendetan, gu mistika xamarrak gera. Gera feministak eta gaina mistikak. Osa nik ez dakit hori ere uztargarria da. Hori ez da txek bat. Hori ez da txek bat, baina oso kuriosoa da euskal mitologian generori gabeko izaki mordo bat daudela. Orduan horrek ere rebisio txiki bat beharko luke. Porque Mari, nire aldarrikapen txikia da, Mari ez da emakume bat, ez da gutxioik ere. Mari espiritu bat, zehoz da izatekotan. Orduan, go oso engantzatuta gaude hortara, porque hor aurkitu dugu, eta benetan, broma ez da, baina hor badago,
altxor handi bat. Eta orduan, beste ahots honetan, magia hori egiteko baliatu naiz, euskal mitologiaz, eta nola ez baliatu naiz, gure tradizioaz, ez? Eta hau, zeuk ere esperientzia hori izan dezu, Martina izaki mitologikoz beteta dago, ez? Eske gu ere pixka bat bizigera izaki mitikoekin, osea, tartalo bat ikusten dugu edozein eskinatan. Eta izinan esaten, realismo magikoan deskubriu dezula eta etorri zait, ze kurioso dan, askotan emakumeai bai utzi zaioela hor, Frida Kahlo bat etorri zaite, bere pintura, osea, hor bai utzi zaigula, ze igual hori bai da toki bat, ez da nola esango benuke? Peligrosoa? Nik uste peligrosoa dela. Osea, nik uste handik inorrez dela kontura, ze peligro dakan horrek orduan, handik uste iguela esparru horri ez, baina bai, ze boteretsua dan alde batetik, gero, zen badakan guretik horrek, nei ikutzen hau eta hor sentitzen naiz oso konektauta sortzeko modu genuino batekin. Eta kuriosua da, emakume asko jo duela, aske sentitzeko hortara. Ez da kasualidadea izango. Ez da. Claro, gizonezkoek sortutako gizonezkoek edo heteropatriarkatuak ondo hitz egiteko, sortu duen mundua dago oso lerratuta arauekin, ideologiekin. Magia etaren munduan hor ez dago legerik. Hor ezin da, orduan, hor sartzea zaila egiten zaie, hori emakumeok bizi dugun toki berezi bada. Bai, ziklikoak, bitu amatasunak ere hor emateizun animali horrekin, ez dakit, bada hor. Badago hor zea bat, sorgin erdera deitzen zaiona, sorgin erdera da, injustu, sorginek euren artean hitz egiteko zeukaten modu bat, baina noski gizonezkoei ezinezkoa zitzaien zea hori, hizkuntza hori ez ulertzea ez hitz egitea. Esan nahi dut, hor badago mundu bat esploratzeko, beste ahots bat topatu nahi duenak nik hor topatu dut, ez? Eta egia da, nik guk pixkatik aragarrizko kezkakin bizi dugu ze, gurea da, osea, ez da Hego Ameriketatik etorri dan magia, ez da herrialde nordikoetatik etorri dan ez dakiz zer, ez da Afrikako tribuetako zea, osea, gure mitologia da, eta gure kultura dago, blai egin da hortaz, eta pixka bat aratago baldin bazoaz gainak gure kultura, gure sinismenak eta mundu ikuskera dago, sinismena bere espektrorik zeana. Eta gure hizkuntza. Eta gure hizkuntza ere bai, ez? Orduan guri kriston beti bizi dugu alako zea batekin, joder, hori, eta okerrena da, guri iruditzen zaigu gainak gauza, ez zaiola garrantzirik ematen, osea, esaten badezu, nikoen konprobatu deko, mitologiaren inguruan, mitologia izpide duen edo oinarri duen zea bat idatzi dezula, jendeak gauza ez serio bat bezala ulertzen du, ez? Ez da serioa, ez da serioa. Bai. Jolin, eta guretzat oso serioa da. Guretzat da super serioa, lagun batek izan zin. Bai, karo, ni hain itzan, bai, idazten nahi naiz, liburu bat, ez dakizer, eta esan nion, bai, zea da, gaztentzako, aventura, mitologia, pixkatez, entzutzen nun tesi bat aizinan. Tesi bat? Osea, ni, esan zugun, mitologia. Baia. Gutxi esten du ikaragarri jendea. Eta pentsa nun, eskerrak ze hor jolasten jarraitu ahal izangoet. Orduan hor badago zerbait libre, baina beste aldetik amorrua eman zian. Ze, karo, nahi nintzen kriston dokumentazio lan egiten, dakaulako mitologia aberatzenetako bat, oso aberatza, eta bapatian dago, hori, baztertuta ipuina nahi, Clarisa Pinkola ez dez, osea, badaude ipuinak eraikitze gaitue, eta hori horrela da, eta gaina, ustet hori ere, rebindikau berdeun zerbait dela, ez? Ipuin horiek, kuento de hadas edo esatean hori, horrek,
beste erabatea, eraikitze gaitu. Eta hori dago, umentzako da, baina bueno, hau da zerbait, ostras. Galdu dalako nik uste, Ipuin guzti horien atzean dagoen prozesua, gizartea, nondik ereikoak hori dana galdu da. Gu gelditu gera azkenengo kapan. Ez dakit Barbazulen ipuia ezagutzen dezuen. Da ipuin terrorifiko bat, ez? Gizonezko bat, bere emakumezkoak hiltzen zituen Barbazul. Eta gaur egun da politikoki, osea, lo peor, hori ezin da, baina beste klabe batzuetan irakurtzen baldin badezu, ipuin hori da altxor bat edo zein emakumearentzat. Ze Barbazul, bere hiltzen zuen sunar hori, ez da bere bikotea, zan bere buruan zeukan etxaia. Esan nahi dut horrekin. Badaude, ipuin tradizional guztiak atzean daukate ikasketa prozesu bat eta mundu ikuskera bat. Eta guk gelditu gera azaleko ze horrekin, ez hori ez da politiko zuzena, ez Edurnezuri ez da politiko zuzena, ez, baina ipuiek beste oinarri bat dute. Eta gurera bueltatuz, gurean gaina oso bestelako ipuia ditugu. Kantatzen duten laminak, urrezko horraziekin zehatzen diranak, akerrak, sorginak, irentxuak, eta, bueno, hor gaude. Bai, eta justo gaina, hemen aige asko gizon, emakume, desberdintasun horiten, eta badago gure mitologiak zerbait, zeharkatzeuna hori, eta pixkat energiak bezala, izango balia bezala tratatzitunak, eta orduan da, danok dana izango bagina bezala barruan, hortik aratao zergean, baita ere, osea, oso gauza interesantiak daude, laminetan, osea, gero egia da, iruditegi estereotipatu horrek mina handia indula, askotan lamina bat imaginatze dugu, jongu pibon, kriston melenoiakin, karo, nik ez ditutola imaginatzen. Porque nire amamak kontatzen zian, karo, hor, errekan, bazeudela, emakume batzuk, inguratzen bazinan asko, zatarrak bihurtze zianak, ez? Eta bildurra handia emate zuenak, ez? Eta hori, danetza zerbait boteretsua, ez? Emakume bat daola, segurazki erropa garbitzen, bere momentu fragil baten, eozein etorri daitekela, atakatu dezakela, ez dakiz, ez daki bai, baina ez, zatartasun bat ateatzezun, eta horrek izutzezun persona hainbeste, iesin bertzula, eta gaina toki hortara, kontuz etzaren bueltatzen, kontuz errekako txoko hortan, eoteiala laminak, osea, hor, daude ikasketa asko doazenak aratao. Bai. Eta horrekin gaude aspaldi honetan tematuta, Bai, eta guretzat igual, esan gabe dauden emazte horiek. Bai, hortik ere iraiki daitezke, bakoitzak ikusiko du, nundik eta zerk zehatzen. Baina gu, momentu horretan gaude, ez dakit, persona bakoitza, sortzaile bakoitza dago momentu horretan, eta gu, ariketa horiek egiten ditugu pixkat etengabe, ez? Gure proiektu berrietan, nola jun pixka bat aratago. Arrakasta izango dugu, ez dakit. Baina ikusi ez da importantena, kaso. Ondo pasatzeare gauza handia da. Ondo pasa, gero jan inberdeu. Baina egia da, gehatze zaizula barruan zerbait, bai, hau da nik esan nahi detena. Ze azkenean gero txek batzukitia, ez da intzaila. Osea, jarriko bagina, dano dakigu zein dian, sortzaile emakume feminista batek idazteko, bun batiteko bete behar ditun txekak. Osea, hori jarriko bagina, esango genitun. Baina, klaro, gu gehiago gaude beste revoluzio. Beste toki batean gaude. Beste toki batean. Nik pixka batea saioa ez dakit ze ordu da. Bai, bost gutxi. Bueno, onartzen badia zue, jake pixka bat hasi eran tradizioaz eta mitologiaz hitz egiten, ekarri dut hemen Resurrekzion Maria Auskueren liburuetako bat, ez dakit ezagutzen dituzuen, altxor bat, hau ere altxor bat da, ez? Azkuek bildu zituen Euskal Herrian kantak, ipuia, jolasak, altxor bat da, nik
ikaragarri erabidet orain honetan adibidez idazteko. Eta hemen konturatzen zera, jode, pues, oindala 100 urte eta 100 urte gutxinez, ja beste askok, gu baino askoz gehiago transgreditu zutela, horren beste kontu ibili gabe. Eta kontatuko dizuet, bueno, irakurri egingo dizuet, hemen jasotako ipuin bat, kontuan hartu, oindala 120 urteko kontakizun badala, eta batzutan ze hori daukala, ikutu hori daukala, nik ezagit grazia egingo dizuen ala ez, baina izenburua ja ona da. Prakadun emaztea eta gonadun senarra. Bueno, bere garai hartarako bazan zerbait. Markinako Domingo Aldazabali jasoatako ipuin bada. Nik pixka bat euskerat batuerara ez detekarri, baina markinako zea bastante zaila egiten zitzaidan ahoskatzea, beraz ulergarritasunaren alde itzule egin dut pixka bat. Bueno, esaten du. Bizkaiko ipuinetako senarremazte askoren antzera Peru eta Mari ziren. Peru gizagaixoa epel bat zen, meko bat, ezereza. Baten batek agindu behar eta Maria zen etxe hartako agintaria. Behin, asto bat ondo zamatuta, oiasko saltzera bidali zuen Marik senarra. Azokan, 3 estudiante goseti batera eta bestera zebiltzan, nori ziria sartuko. Peru, astoarekin ikusi zutenean, gizagaixo samarra iruditu zitzaien, eta euretariko bat hurbil begin zitzaion. Salgai aldituzu oiasko ederroiek, gure Mariak horretara bidali nau. Peru zera zu orduan, ez nekien honen beste oiasko ekarriko zenuenik, bestela dirua ekarriko nuen, zenba balio dute. Txiki eta ondi tabataz bestean gatik 6 erreal eskatu ditu Mariak. Beti Mariak. Eta merkeena pesetatan emateko esan dit. Oiasko hauek peseta bana, merkeegi dira, bakoitzagatik 2 peseta emango dizkitzutnik. Hementxe egon zu, Peru, neu etorri arte, eta bide batez, esku utxik ez joategatik eraman egingo ditut oiaskoak. Zenbat buru ekarri dituzu? 30 bat, bale, 30 biderbi, 60 peseta alboan ditu dala, laizte erretorriko naiz. Eta bere lagun estudiante bati keinu eginez, 30 oiaskoak bien artean hanketatik lotuta eraman zituzten. Peru gizagaixoa asto alboan zuela luzaro egon zen oiaskoen diruaren zai. Astoa saltzera etorri alaiz, galdetu zion 3. estudianteak. Oiaskoa saltzera bidali nau gure Mariak. Saldu ere egin ditut, baina eroslea ez zait diruarekin etorri. Nik dakit non bizi den. Ikusten duzu han etxe atari zabal bat? Bai, hantxe bizi da oiasko eroslea. Joan eta bitartean nik ordeko dizut astoa. Peru badoa besteak aipatutako etxera, eta jodu atea. Nor da, galdetu zion emakumeari. Oiaskoaren dirua, erantzun zion Peru. Ze oiasko tan moiosko. Zoratu egin zera ala? Peru ez oiasko ez diru ez asto gabe geratu zen. Baina estudianteak behin okerrak egiten hasita ez dakiten noiz amaitu eta apostu egin zuten. Baietz Peru etxerako soineko gabe iristen den. Astiro joan da Peru etxe aldera. Besteek bide zidorretan barrena aurre hartu diote. Peruk igaro beharko zuen zubira. Negarrez aurkitu zuten estudianteek. Zer duzu gizon? Zer dudan 10.000 erreal erori zaizkiti baira. Ez dakit igeri egiten eta betiko galduko naiz. Eta hau esan da estudiantea hasi zen negar eta negar. Nora erori zaizu baina dirua? Zubi azpira. Peru biluztu egin zen, arropa utzi zuen ertzean eta ibaira sartu zen. Estudiantea Peruri tokia hobeto erakusteko ibaira jetzi zen. Hortxe da, beraxo, goraxo, murgil zaitez ondoraino. Bitartean estudianteak Peruren soinekoak besazpian zituela herriko bidea hartu zuen. Peru, uretatik irten zenean eta ikusi zuenean arroparik ez zuela, belarmeta baten atzean ezkutatu zen. Mandazain bat etorri zen eta zubi gainetik esan zuen. Zer dago hor? Neu naiz erantzun zuen Peruk. Norraiz eu? Peru, zer egiten diarduk? Oiaskoak astoa eta soinekoak lapurtu dizkidate eta etxera joateko beldurrez nago. Atorrona gizagaixo hori, maintean biltu eta eramango zaitut etxera. Etxera zijoazela mandoak belarrusein gozo hartuta zer eta Peruri belarri bat jantzion. Etxe ondora iritsita, emaztearen beldurrez, Peru egurra artean ezkutatu zen. Handik pixka batera Maria sorotik etxeratu zen. Mari, hotxe egin zion Peru. Peruai, zer duk? Azokan oiaskoak lapurtu dizkidate. Beste oio bat ezarrita daukagu eta txita berriak laster izango dira. Ez du ardura, ator. Astoa ere lapurtu didate. Astemea umegin dago eta astakume berriren bat izango dugu, laister. Ez du ardura, ator.
Soinekoak ere lapurtu dizkidate, laister dira beste batzuk, ez du ardurarik, ator. Mandoak belarri bat jandit, belarri motzik ez du nik senartzan nahi, esan, eta labeko egurrari sua eman zion, eta bertan errezuen Peru gizagaixo errukarria bere emazte prakadunak. Osea, emakumeak gizon elbarriago esango ez ikusten nahi. Tasu eman zion. Gizonari, hola, zuzenean. Hauek, eta pixka bat orain, pena pixka bat ematen dit, penaz, hau, esan da bezala gure tradizioko ipui bada, garai batean idatziz ez, baizik eta hau zago, etxeetan kontatzen zen hoietako bat. Ipui hoiei deitzen zitzaien atxo ipuiak. Atxo ipuiak esaten zitzaien, bezakit, atxoak euren artean kontatuko zituzten. Eta ez dakit, entzuna dezuen Bizenta Mogel izan da gure literaturan, esaten da, idatzitako lehenengo liburuaren egilea. Eta nik pena handia daukat emakume honekin, berez etorri beharko nuke emakume hau gora ipatzera, ez? Pixka bat gure aurrelaria dalako, baina begira zer utzi zuen idatzita. Eta pena handia ematen dit. Bueno, esan behar da, Bizenta Mogel azizala bere osabarekin. Juan Antonio Mogel, idazle ospetsua, gure tradizioan, Peru Abarka idatzi zuena, pixka bat gure top tradizional horietako bat. Eta emakume hau, Bizenta, berak hasi zuen osaba, zan apaiza, karmeldarra, oso idazle kultoa eta ona, eta hitzaurre bat egin zion bere ilobaren liburuari. Bueno, bere Bizenta Mogel honen liburua deitzen zen Ipui onak. Hola esan da, Ipui onak. Eta ziran fabula batzuk. Euskerazko lehen fabula liburua. Emakume batek euskeraz inprimitutako lehen liburua. Bizenta Mogelen garaiko usteen arabera, ahozko tradiziozko ipuiak ez ziren egokiak. Hauek ez ziren egokiak. Hauek ez zirelako moralaren aldetik behar bezain zuzenak. Ipuiek balio didaktikoa behar zuten, onak izango baziren. Protagonistatzat animaliak zituzten, alegia klasikoak ziren, ipui onak, izan ere irakaste ederrak ematen zituzten. Eta berak honela dio hitzaurrean. Aitu diot ondo dakien bati, alegia bere osabari, ipui honek izango dirala guztizonak aztu arazteko nekazarien etxetako ipui oker eta zatarrak. Nola sagar ederrak eta diru berdinean saltzen daudenean baztertu eta saldu ezin da gelditzen diren sagar min eta motelak. Alegia, hau dira sagar ustel motelak eta fabula klasiko hauek sekulako irakaspenak ematen dituztena dira sagar ederrak. Bizentaren hitzaurrean bi motatako ipuiak bereizten ditu. Atxoen ipuiak eta ipuionak. Lehenengoak barre egitekoak dira. Divertitzeko helburua besterik ez dute, eta ipuionak aldiz divertigarriak izan da ere, ez dakit, irakaspen bat dakarte, helburua irakastea izanik. Hauxe da gure aintzindaria. Hortxe aurrekaia. Eta orduan guk esaten dugu, joder, bizitza osoa behartuta gaude ipuionak idaztera? Claro. Guri batek graziaik ez digute egiten animalien fabula hori, guri gustatzen zaizkigu. Holako aldrebeskeria gustatzen zaizkigu. Suta botatzea eta... Gizonezko egurra ematea, parre egitea, mozkortzea. Gomendatzen dizuet emakume ardozaleen ipuiak. Horiek die, segulako orgiak emakumeen artean indakoak. Orduan, pixka bat, tonu bajuan igual bukatuko dugu, baina eske pentsa gure aurrekaria zein izan dan. Orduan, guk esaten diogu gure burua. Oinei, ipui honak idatzi behar ditugu. Eta esan dezunean, altuan, ze beti momentu honetan ailatze ginean erdipurdika, esan berra dakau. Azte ginean hitzeiten, da azte ginean mundua arreglatzen da, orduan ja, hone ailatzeako, eta bukaeran, hau esango dugu. Baina, justo esan dezunean, lehenengo liburua emakume bat idatzitakoa publikau zana, ez? Bai. Ostras, horre, eta behitu zer, eta ja horrek bidia markatzeu. Aurrekaria dia
kriston garrantzitsuak, ez? Eta horrek ja limite batzuk kokatzeitu. Eta hor ja badakizu hori dala zure jolastokia. Eta ez beste zer, ez? Eta kuriosua da. Arek ere txek batzuk bete behar zituen bere garaian. Hombre, bestela etzioen publikauko. Karo, eta guk ere, pixka somatzen ari gera, ez ote dugun txek batzuk, eta azkenen ipuionak idazten ez ote dugun bukatuko, eta ez dago gure asmotan, ipuionak idaztea. Ez. Ipuionak esaten danean, ondo uler dadila, inok bideratu gabeko ipuiak esan nahi dut. Ez zeri erantzuten ez dioten, osea, guk nahiko genuke idatzi baloren mundua kanpoan utzita, osea, ipui... Divertimentua. Eske honak ja berez da balore bat, eta gu hor, pues deseroso sentitzen gera. Eta kontuz, divertimentua esate denean, ze askotan gero, divertimentua zer da, ez, izan daiteke, zuk nahi dezu, ondo pasa, zuri gertau zaizun gauza gogor bat igual transgreditzen. Eta igual hor, zaude horrekin divertitzen. Baina, jolasetik, ez ona hortatik, ez, edo beste toki batetik. Hori gure konklusioa. Hauxe gure pedradatxoa. Eta, hombre, ondo gozan igual zuek, oan ja orduete egin deula, ez dakit, dakazuen zerbait esateko, aipatzeko, guzti hontan igual puntada bat emateko hemen, jake poeta artean gauden, ez? Jende kultuan artean. Ez dakit dakazuen nola unei amai eramateko. Ai? Venga, bota. Zagi, ze emakume klase irakurri nahiko zenuketen, nola testu bat hartu eta... Bai, bitu, hori izan daiteke, ez dakit pentsau ote zuen horren inguruan. Ez? Bakeroena, adibidez, baina emakumeak topiko bat esatearren, ez, akzio duen zea bat, ez dakit. Hore, bakeruana emakumeak hori Clint Eastwood bat, imaginau. Hori ere, esangoen uma, ez txorra esaten, ez? Baina izan da dia itxusi izan barra, favorez. Toro sentado. Toro sentado. Zerbait gehiago? Zuek hor? Ez? Lagaditu hortxe. Bururatzen bat zaizu esan, porque deseatzen gaude... Bai, beste laguk eraikiko ditugu. Bai, egingo dugu gurea. Ingo dugu. Eskerrik asko. Bai. Eta autozensura erazten ez urren edo sortzerakoan, zeinen filtroa... Lehen aipatu dezue autozensura, orduan jakineko nuke autozensura sortzerakoan zeinen filtroa, edo zein begiratuta dago autozensura hori? Hombre, bueno, bai. Emakumei begira dago, zuzenduta? Ez, behitu, oain bukaeran esan dugun honek, nahi rebotau dit. Osea, badao zerbait, ez, zu publikatzeko, osea, zu ja sortzaile bezala beste aldia ere ezautzezu pixkat. Osea, gaizea ikusteko zer rebote izango un horrek. Orduan, badakizu, segun zek gauza idaztituzun, edo sistema beak zentzurauko zaitula, edo beste sortzaile feminista batzuk zentzurauko zaituela, edo argitaletxeak badaki zer duen arrakasta, zer ari dan funtzionatzen. Edo, antzerkian kasuan, banatzaile batek, guri gertatu zaigu, hor gizonak ez dakiz, ofendiuta, baina badakizu, igual hori, karo, hori, estena bat, beste erabatea idazten bazu, hori ez dela gertatuko. Orduan, klaro, linea oso batzutan ez da erresa, ze ez gehai ofenditzia ez, osea, da aratago doan zerbait, nahi dezu hori oain estableziuta duen. Da, pixkat bestei begira, ez da? Bai, noski, bai. Orduan askatasuna... Karo, Elena Ferrantek esan du, ez que hobeto ezin daiteke esan. Autozensura dago zure
gure kasuan, ez? Emakume, aldundu hitza ez dugu batera. Ostras, hasten zaigu, bez? Ez que ez dugu lertzen aldundu hitza. Orduan haure, hor genuko ipini horrekin. Baina autozensura da oso ahots bat, hor, ez? Zure bizitzan, hola serio jarrita, ez badaude ez bete behar, feminismoak ekarri dizkigun gauza eder asko eta beharrezko batzuk, bakoitza bere bidean, gauden tokian, egunero aplikatzen saiatzen geranak. Baina eske sormena ez da hortik sortzen. Sormena sortzen da zure kontraesan guztietatik, zure nahi, desio, fantasia ezkutu, aitortu ezinezko pasio. Nereak behintzat oso toki ezkutuetatik sortzen dira, eta toki ezkutu horiek ez dira guztiz politikoki zuzena gaur egun espero danengandik. Nik esaten badet dauzkadala fantasia romantikoak 19. mendeko Brontezean fantasia hori baldin badauzkat eta gogoa baldin badaukat dibertitzeko horren inguruan, pues ez da oso onargarria horren inguruan idaztea. Eta gero, aitortu behar da zensuraz aparte, euskal literatur sistemak badu berezko akats bat. Eta pena dana, ez dago guztientzat lekurik. Nik argitaletxe batean, ez dago guztientzat lekurik esan nahi dut, argitaratzeko hautatu egin behar da, ez dago lako irakurle asko. Hori horrela da, ez dago irakurle asko, orduan filtrak pasatzen dira. Eta argitaletxeak begiratzen du, saiatzen gera orain gure alde esanez, salduko dan zerbait egiten, eta nik uste gubentza saiatzen gera ekarpen bat egiten gizarteari. Ekarpena zein dan? Ekarpena izan daiteke momentu batean erabatekoa edo bestekoa. Orduan, ez dago toki askorik. Idealena izango litzateke, sormen guztietarako, ariketa guztiak hor lekuren bat eukitzea. Euskal Herriaren kasuan ez dago. Eta horrela, aldi berean, beste literatura batzuk jaten gaituzte. 50 sombras de Grey euskeraz niri jarri ziaten mai gainean. Segulako burua usteak gabon batzutan. Euskerara itzuliko dugu. Euskal literaturak behar du, 50 sombras de Grey bat, kontuan hartu gabe gero saldu, ez zan salduko, evidentemente, porque ya erderazkoa baldin badago, inorretzan euskerazkoa erosten hasiko, baino euskal kultur gaurko garaikideari egiten dio ekarpenen bat, zaila da erantzuten. Eta gauza dut esango dut, kuriosoena eta horrek nahi asko lasaitzen hau. Baloreak, nik behitzatala uste, aldatu egiten dira. Eta orain dela 10 urte, 50 sombras de Grey ez bazan onargarria euskerazko katalogo batean, gero, poliki-poliki sortu dira beste ahots batzuk, porno de abuelas, beste kontzeptu batzuk sortu dira. Baina, bai. Eta lehen onargarria etzana, gero konturatzen handik denbora urte batzutara, pues onargarria da, porque sortu da beste marko teoriko bat, hori zehatzen duna. Bai. Orduan, sortzaileak ezin du lotu sekulan, behintzat dala uste dugu, ezin du lotu korronte eta ideologia horietara, sortu behar du beretik. Eta igual, Ignatius bezala, urak bere buruaz beste egin zuen egilea nola? Tul. Arek bere buruaz beste egin zuen argitare publikatzen ez ziotelako eta bere ama ibi izan gero argitalezetxe... Manuskrituakin. Pues gure kasuan, espero dut hori ez gertatzean, nire buruaz beste itxeko asmorik ez dut, pero horrutziko dut eta baten bankero. Esan nahi dut, garai batean baliotzuena konturatzen zera, urteen poderioz, handik 10 urtera, beste hots batzuk sortzen dirala, beste diskurso batzuk, eta onargarria da. Bai, eta gure kasuan, gaina oso golosua dana da, karo, emakumeek moitze deuk gauza, kapitala. Hori fikzioa itean iane, Netflixen zema gauza. Oain Netflix hartzezea, Netflix nabida. Zer da Netflix nabida? Nahi gustatzea itolako eskanerrak itia. Karo, dana dia historiaz, herri txikitan, emakume bat maite mintzea, gizon, zerbait daka, ailau da horrea, lea pasau algo, buruan golpe bat hartu ez da goratzen bere antzinako bizitzakin orduan oain, bizi berditu beste gauzatzuk. Zenbat pelikula daude oantxe bertan Netflixen sartu, zenbat daude, pila bat, zerba zeatik guk ikuste deulako. Eta azkenean guk aigea moitzen kapitala. Orduan, zeatiko hain novela romantikoai, bilau bertzaio beste rollo bat. Claro, beste... Amigos,
ikusi dalako que el porno para abuelas da, claro, funciona. Eida ze kontzeptu sortu duten, funciona. Porno claro, para abuelas. Porno para abuelas da. Atxoipuiak dauzkagu, eta jendea tematzen da gauza berriak sortzen. Nik ez Ez que atxoipuia ja dia, porno, osea, karo, orduan ezadezu, hori ja baina, karo, hain moitu iteu, orduan ja, karo, morala beti da, ez? Duktila da, orduan, bueno, eta kapitalismoak oso ondo daki horiten. Bueno, hain hori saldu berda, hori saldu itea, orduan guazen sortzea toki bat, honentzat, ez? Wow, eta sortu itea. Eta lehen romantikoa, 50 sombras de Grey izan ziteken bastante romantiko erotikoa, baina orain esaten bada porno para abuelas, haizu, pues bestera batea konsumitzen da, con la tranquilidad. Ya está. Ez naizela novela romantiko bat irakurtzen ari naiz porno irakurtzen. Eta hori da Gabalon, karo, hori da txek bat. Pun, hortxe zaude, bai. Osea, 56 urte duki, eta porno para abuelas irakurtzea, horrek ematen du... Hori da, erabat onartuta. Zuk gaur egun, Netflix ikustea jutzen manaiz, hori ikustea onartuta dago. Osea, ikusten bait gaur gabian hori, lasai ikusi dezaket. Eta esan. Bai, baina autozensurana, bueltatzen zehara, da igual zu jartzei osuna zure burua, ez? Eta, karo, Euskal Herria ere oso txikia da. Orduan, hemen ere horrek ez du askotan laguntzen, ez? Bueno, ni aterrizau indetoantxe, idazketara, nola antzerkitik natorren da, ez nauen hartzen serio, me encanta, osea, espero dut hori inoiz ez aldatzia, orduan super libre sentitzen naiz, zentzu hortan. Eta gustauko litzaiake hola jarraitzia. Baina badakit igual, baina identifikau bazaituen modu batea, oso zaila dela, identifikazio hori, ez, alde batea utzita, oain antxinezi, zerbait mistikoa, baina zer da, zela ido la pinza. Ez, nik irakurri ditut hasiera eta kristona da. Osea, ezan berra do, bai. Bai, baina beldur horrekin... Baina ulertzet. Baina, bueno, hoxe da gure gogoeta. Beste zerbait? Horretorri dan emakume bakarrak nahi du hitza hartu. Ez, nasai, ez sentiu presionauta. Bai. Venga. Bueno, ez nahiz ni asko hitz egitekoa, baina, ia, lotza matematitere aitortzea, etorren naiz, zuen liburuak oraindik irakurri gabe dauzkat erosita, baina egia da, zurea atera zenean, hasi nintzen nola begiratzen eta esan nuen, ez nago honetarako, eta egia da, posten naiz, aitortu dezuelako, igual, irakurle batzuk ere, naskatuta gaudela, beti gauza tremendoak eta irakurtzen, eta orduan, mani pozekin nago zuek kontatutako erekin, eta zainago, jolasa eta libre... Nik eskertzen dizut, esana baita ere, naiz eta irakurtzen ez badezu ere, egia nik... Baina, eta bati bat, etorri naiz, esan dut, zuen izenak eta hola ikusita, eta izen buruak ere asko erakarri nau, eta esan dut, bueno, igual, azkenean irakurriko dut bat zurea errazago irakurtzeko beti, hor daukate, Bai, hori perfecto. Lala besta tremendoago iruditzen zitzaidan ez nengoen, eta gero irakurri ditut, hori, euskal idazle emakumeek beti hortan egia, eta nik ez dute nien lankidei, ni naskatuta nago. Orduan, pozik holago zerbait egiten badezu, Piskat kostatutzen zaigu esatea, guretzat ere piskat, baina hola sentitzen dugu, ez? Pixka bat ondo dago egiten den guztia, nola ez? Baina, bueno, beste arintasun bat nahiko genuke, edo gu egiteko pres gaude. Eta espero dugu serio hartzea, baten batek. Bai, eta bitu, kuriosua da, eta ze ondo hitzein dezula, azkenian, bai, uste danon barruan daola, sufrimentu hori, osea, hortik erten nahi bat, edo opatzia beste zerbait, harina bada, eta zer, osea, badau zerbait ez,
eta ezin da izan novela bat superheroi emakume baten inguruan euskeraz, eta zeatik ez. Eta hori izango zen ederra baita ere, egon berdulako gero igual ez dago kabida ikorrentzat. Edo bai. Baina zeatik ez, ez? Ez dakit, bai, hor dago handikan bide bat eraikitzeko eta gu gatoz, bitu, ni Ekuadortik nator. Ta honea jaunitzanean, dakat rekuerdu hainbesteko ze iruditu zitzaiten toki hau, osea, iluna, pixutxua, osea, egia da, hori da nire rekuerdo bat, tristia, karo, 86, osea, 1986an etorri nintzen nionea. Orduan, karo, imaginau, zestua, garai hartan, tal, eta hori batzutan, uste dala zerbait, itxatxita dakauna, eta ez geana konstiente, dakaula gero beste zerbait, ez dakana zerikusik iluntasun, pixu, drama horrekin, eta kontatzitula oso guriak dian gauzak, eta aldarrikatu behar ditugunak beste modu batea. Osea, gizona suta bota, hola, porque si, belarriak, eske me encanta, osea, favorez, eske hori Tarantino kiteu, eta iruditzen zaigu, zehai deiten Tarantino, ez? Baina, karo, eske hori dana ja dator, eta gu dakau, hori da guria, ez dakit nungo folkloria, ez? Gu gehatu geha folklorian alde zurrunakin ere, osea, nik zate, gure folkloria danakin da, repente, zurruntasunakin gehau berdeu. Hori da gure txintxuismoa hola dalako. Ustet hori ja pixkatin berdeula, ez? Bai. Pasau. Jo, behitu, saiauko geha. Ez dakit hor, oain gizonezkoek, zerbait nahi ote duten. Bueno, gizonezkoak nik uste eta animartu behar ditugula ere beste historia horiek irakurtzen, porque egia da, uste gizonezkoek oraindik ere jarraitzen dutela emakumezkoen lanak irakurri gabe. Igual, pixka bat atzera egiten dietelako ere beste gaitegi pixu eta ilun hori, baina, bueno, pixka bat ola hurbiltzea, pues, ez dago gaizki. Hori da. Azkenean guriak ere historia universala dialako. Osea, guk pentsatu dugu beti, ala iraikia izan dalako gizonezkoai gertatutako gauzak diala gauza universalak. Eta emakumezkoak dira zuek kontatze dituzuen gauza horiek, ez? Hor lagadizuegu txoko bat, ez, universala da dana. Eta horrek kriston aberastasuna ekartzeu. Osea, eta identifikazio hori ni identifikatu naiteken bezala, ze gaina antxine badaki, ni letzen baet Tolkien, ni naiz Aragorn. Osea, ni naiz la elfa de no sé qué. Osea, yo soy el puto rey que viene aquí a unir todos los reinos, ulertzen, osea, ni naiz Aragorn. Karo, zeatikan nik identifikatu ninteke personaje horrekin eta gizon bat igualez Teresakin. Hor ere badago, bueno, bai, saiakera bat edo, bai, edo aldatu berdeun ikuspuntu bat, ez? Hurbiltze bat. Bueno, ya está. Hori izan da. Hauxe zan, guria, mentxe bota deu, eta eskerrik asko danoi gerturatzeatik. Zutzeatik, esker. Bueno, ez da, hilo. Muxo horri jarri.